ari gara Estongaleko matxinadaren urtemuga gogora ekartzen, geroztik ona mugimenduan egon dira gora bera importanteak, eta uste dugu orain ari garela bizitzen momentu interesgarria, ematen ari darako mugimenduaren barruan nolabaiteko esnatze prozesu bat, eta gainera esnatze prozesu hori ematen ari darako bai herrialde desberdinetan, egoera desberdinetan, baina izaera politiko konkretu batean, eta kitzikan kokatzen da olatu horretan. Horretarako alderrikatzen dugu mugimenduak galdu zuen izaera politikoa berreskuratu behar dela, eta bide horretatik eragin behar dugula jendarte eredu baten aldaketa, eta sistema osoaren aldaketa bat, eta horregatik aldarrikatzen dugu austuraren beharra. Uste dugulako heteropatriarkatua ezin dela reformatu, matxismoa ezin delako erreformatu, eta fasismoa ezin dela erreformatu, eta hoiei aurre egiteko aukera bakarra, eta bada hoien austura aldarrikatzea, eta batez ere austura horretan bidean jarraitzea, eta ditugun erramintak indartzea.